Sarean zehar 191. Sarean zehar honen hasieran Ada Lovelace buruz hitz egingo dugu, pasaden urriaren 10ean bere eguna ospatu delako, urriaren 2. asteartean ospatzen den eguna, batez ere, emakumearen papera teknologian aldarrikatzeko eta gogoratzeko beste gauza batzuen artean emakumeak direla 25% gutxi gora bera zintzea arloko ikasketetan. Gutxi dira momentuz, duela 10 urte edo 15 urte baino gehiago badira, baino geratzen zaigu nahiko bide berdintasuna arlo honetan ere eskuratzeko, eta horregatik ospatzen da Ada Lovelaceen eguna, esan dudan bezala urriaren 2. asteartean. Ez baduzue ezagutzen pertsonai historiko hau 1815-tik 1852 arte bizi zen, eta beste gauza batzuen arte, matematikaria zen, eta beste gauza batzuen artean automatikoki prozesatzeko sistema bat diseinatu zuen lehenengo pertsona izan zen, kasu honetan erresuma batukoa, eta bere omenaldian gogoratzen dugu berdintasuna teknologiaren arloan ere beharrezkoa dela. Eta gaur kasuan sarean zehar egiteko beharrezkoa dena, batez ere berri teknologikoak dira, gaur nahiko dauzkagu komentatzeko, beraz, azaitezen. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu jo sareanzehar.eus webgunera. Eta teknologiari buruzko berriak gaur egungoak komentatzeko, beti bezala gurekin hemen sarean zeharen daukagu Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja? Arratsaldeon, Iñigo. Zer moduz astea? Bueno, ondo esango dugu, ni ustez ez nuen espero baino berri gehiago dauzkagu, eta batzuk interesgarriak dira eta guzti. Egia, horrela da, kostatu zaigu nahiko, baina, berri interesgarri batzuk dauzkagu. Berri askarrak baditugu ere, baina, beti bezala, utziko dizut, ia berri guztiak nik idatzi ditudanez, utziko dizut, zuk aukeratzea daukagu desinformazioaren kontua Europar Batasunarekin, Europako jakeari buruz hitz egin dezakegu, baita Real Sociedad futbol taldean gertatu denari buruz, metari buruz ere, eta ADSL-ren kontua daukagu. Zer nahi duzu horrelazteko? Lehenik eta behin ustez albiste informazio publikoak eman beharko ditugu, zibererasoak gertatzen direnean jendea jakitea lehen bailen. Importantea delako, ezta? Sarean zehar entzuten, agian lehen ez da izango. Europako movida ja duela egun batzuk izan dela. Eta enteratzen badira gurekin, hobeto. Hobeto, hori
Egia da, ba, Europari buruz hitz egiten hasiko gara, zibereraso batek Europa hegazkin konpainiaren webgunean erosketak egiten dituzten bezeroen bankuko datuak agerian jarri dituelako, gaizkilek kreditu txartelen zenbakia eta eskutuko datu guztiak eskuratu baitituzte. Hau da, bai zenbakia, bai iraungitze data, bai CVV deitzen den kodea ere, datu guztiak hor dauzkate ziber maltzurrek. Konpainiaren sistemako arduradunek bai estatu dute arazoa. Antza, online erosketen ordainketa sistema hackeatu dutela eta milaka bezeroen txartelen datuak, komentatu ditugunak, ostu dituzte. Konpainiaren arabera ja duela egun batzuk komentatu zutenean kontu hau, haiek dakitenez ez da iruzurrik egin datu hoiekin. Dena dela, arriskuan egon daitezkeen bezeroak mezu elektroniko bidez ohartarazi dituzte, beti bezala, kasu hauetan lehen bailen balio gabetzeko eskatuz, eta txartel hori ez erabiltzeko, erabilera gabe usteko mezuarekin. Beste gomendio hauek ere eman alditu, adibidez, ez ematea informazio pertsonala pasaitz edo zein koderik telefono mezu edo elektroniko edo elbide elektroniko bidez, bankutik ari dela esan arren, hau da, inorri ere ez, banka elektronikoa daukazue, bulegoak dauzkazue, telefono bidez edo SMS bidez edo mesure emailaren bidez ez da daturik ematen, eta edozin gauza raro nabaritzen baduzue, jarrei harremanetan banketxearekin bide egistagarrien bidez, hau da, normalean banka elektronikoaren bidez edo bulegoetan. Hau esan da kontua, nahi baduzu pizkat gehiago sakundu dezakegu hakeoaren bideetan, baina konkretuki izan da kode maltzurra jarri dutela Europako webgunean, konkretuki ordainketa formulario horretan, eta horrekin eskuratu dituzte datuak. Egin dutena kasu honetan zibermaltzurrak izan da web orrialdearen kodea aldatu. Nola ditzen da euskeraz... kontu honekin, bai. Iturri kodea, edo bere webgunearen iturri kodea aldatu eta horrekin lortzea datuak eskuratzea. Bai, horrela izan da, eskuratu dute sarrera zerbitzari horretara eta horrekin webgunearen kodea aldatu dute formulario hori aldatzeko eta erosketa egiten zen bitartean gaizto hauei datuak bidaltzeko ere. Bai, baina arraroa iruditzen zaidan gauza bat da datu horiek gordetzen zirela beraien web orrialdetan. Hori ez da oso normala den gauza bat? Hor dago kontu honen gakoren bat. Normalean, online ordainketa hauek Espainian behintzat daukagunez sektore bankario bat nahiko multzotuta, operagailu batek egiten du, dela RedSys, normalean. Ikusi duzue kasu askotan, ordainketak egiteko saltzailearen webgunetik beste webgune batera eramaten zaituela navegadoreak, eta horretan banku baten webgune ikusten da, baina helbidean jartzen du redsys.es. Beste bide batzuk badaude, adibidez PayPal, baina normalean datu hauek sartzen dira ordainketa egiten duen sistemaren webgunean. Niri horregatik nahiko arraro iruditzen zait Europaren aukera hau. Bitartekari baten bidez egiten dela, hori esan nahi duzu. Hau da, RedSys, zein PayPal, zein nahi duzun sistema erabiltzen duzu. Baina, zuk zeu enpresa bat bazara eta marketplace bat baduzu zure web orrialdean, normalean marketplace leku berezi bat, leku eskutu bat, edo ja normalean hirugarren parte bat, bitartekari bat kudeatzen duen leku bat da. Orduan ez dago aukerarik
zure bezeroen datu horiek lortzeko. Izen abizenak, beren elbidea hori bai, izan dezakete, erregistro sistema batekin, baina hori da. Orduan, bueno, hori da nire... Azalpen asko eman beharko dute ere Europan. Ez dute asko eman, baina hori da azkenean nire harridura. Hau egiteko modu seguruena da, esan dugun bezala, bitartekari bat erabiltzea. Eta zure webgunean, zure datu basean, bakarrik gordetzen duzu, ordainketa egin den edo ez. Listo. Eskatzen dio zu zerbitzu horri ordainketa kudeatzea, eta zerbitzu horrek bueltatzen dizu erantzun bat, esaten duela ordaindu baden ordainketa kodea eta bar, edo ordaindu ez baden errore kode bat. Listo, eta zu esara horretaz arduratzen. Modu seguruena da, batez ere RedSys, PayPal eta horrelakoek ja badakitelako zer gertatzen den edo nola jarri aldiren haien buruak arriskuan, eta ja konpondu dute. Hau da, RedSysen ezin duzu form jakin bat, form jakin deitzen zen, bai, form jakin bat egin, ez dagoelako aukerarik, ja, haiek ikusi eta berri ikusi dute haien sistemak eta badakite, hori simplemente ez dela posible. Egin aldena edo batzuk egiten dutena da phishing, hau da, web orrialde faltsuak egin, eta hori bai egin dutela kodea aldatuz, web orrialden kodea aldatuz, birbideraketak bere lekuetara eraman. Hau da, zu normalean ordaintzen duzunean, zuen nabigatzaileak esaten du, web orrialde honetik kanpo juten zara, birbideraketa bat egingo dugu, eta jungo zara web orrialde honetara ordainketa egiterakoan. Eta ordainketa eginda dagoenean, berriro ere nabigatzaileak edo izten du lehiatia bat, edo birbideratzen dizu berriro ere web orrialde originalera. Hortan, zer egiten dute normalean? Egiten dute phishinga edo web orrialde faltsu bat. Eta zu juten zara web orrialde horretara, eta hor sartzen dituzu batuak, eta hortik bai ateratzen dituzte. Baina, nola saiesten duzu hori? Navegatzailea noski konfidantzako zertifikatuak izaten duenean. Eta horrelako konfidantza zertifikatuak zure navegatzailearen goikaldean ikusten duzu kandado bat, normalean kolore berdea daukana, bueno, kasuen navegatzailean depende zein, baina horrek esaten dizu zauden lekuan konfidantzazko leku bat dela, eta zein zertifikatu erabiltzen du, eta noren da beren jabea. Bueno, ja esain beste jabearena eta bai ikusi behar dela, ja webgune guztiek badaukate kandado hori, eta normalean ziurtagiri hori erabiltzen da, baina ikusi behar da konkretuki ere nor den webgune horren jabea eta zein den elbidea. Dena den hori da bide errezena. Claro, webguneak ez badauka segurtasun arazorik, hori da bide errezena, baina horrekin normalean ez dituzu banku datuak eskuratzen duzuna dira datu pertsonak, hori suplantazioak egiteko, eta bar. Bide errezena eta merkeena bada, baina ematen dizun datuak ez dira kalitate askokoa, eta normalean nahiko arin harrapatzen dituzte horrelako atakeak. Claro, badakizu, badago egotekotan webgunean arazoren bat, segurtasun arazoren bat, kodea sartu albaduzu webgune horretan, askoz datu fidagarriagoak eskuratzen dituzu, eta konkretuki kasu honetan bankuko datuak dirua ateratzeko aukera ere ematen dizuta. Beste gauza bat nahiko barregarria niretzat izan dela deklarazio hauek. Guk dakigula ez da iruzurrik egin datuokin. Ja, kezu dakizula agian ez da esaldi, zuk esan alduzun esaldi hobeagoa. Claro. Imagina esazu, ez dakit, poliziak esate, gu dakigula ez dago maltzurrik hemen, ez dugu inor ikusten. Eta, bueno, agian arazoa da zu esare la polizia ona, eta badaude maltzurrak gauzak egiten, eta zu zara konturatu, orduan, gutxienez hori ez esan. Claro, gainera mezu hau bota zuten hau jakin eta gehienez 3 egunetara, orduan, claro, 3 egunetan detektatu dira erabilera horiek, ziurrenik ez.
ziurrenik ez. Hau ja, duela egun batzuk gertatu zen, konkretuki hau izan argitaratu zen, 10ean, Ada Lovelace egunean, argitaratu zen, kasualitatez, orduan, ja, egun batzuk, bi aste pasa dira, ez da ezer gehiago esan. Baina, klaro, inork ez du esango estafak edo egon direla datu hauekin. Dena den, gure entzulegoen artean, norbaitek nabaritzen badu, zerbait arraro, haien bankuetara joatea esan beharko diegu, batez ere bankuan esan aldietelako konkretuki zer gertatu den eta behar bada ze pausu jarraitu behar diren, normalean dela salaketa bat jarri eta bankuak edo Visa sistemak orokorrean, Visa edo Mastercard sistemak orokorrean horren kargu egiten dira dirua bueltatzeko. Eta kontu honekin batera, beste zibereraso bat izan dugu, biak batera komentatzeko dauzkagu, konkretuki Real Sociedad futbol taldean komentatu dugun bezala. Zibereraso honetan klubak abonatuen, akziodunen, fan lagunen eta barren identifikazio eta kontaktu datuak gordetzeko erabiltzen dituen zerbitzariei eragin die, eta konkretuki kasu honetan Zibel Martxurrek eskuratu dute izen abizenak, zenbakiak, posta elektronikoak eta posta fisikoaren helbidea, etxearen helbidea eta telefono zenbakiak, baita banku kontuen zenbakiak. Banku kontuen akaso honetan ez dauka eragin handirik. Ez da inlarri. Claro, banku zenbaki batekin, akontu zenbaki batekin, hobeto esan da, ezin duzu bakarrik diru atera. Claro, recibo bat pasa dezakezu, bai, baina jasotzen duena uste dut 3 hilabete dauzkala bueltatzeko recibo bidez egiten baduzu. Bai, ez da hainbesterako. Zentimo bat jarriko diozua kontu, a ber, ez da gehiagik gertatuko. Zein da honen arazoa, pertsonak ordezkatzeko arriskua dagoela datu hauekin. Eragina, por cierto, ia guztientzat izan da, erakunde publikoen datuak ere hartu dituzte hemendik, claro, erakunde publikoen datuak publikoak dira. Hori ez dauka graziarik, baina, bueno, hor ere sartzen ziren datu horiek. Beti bezala kaltetutako abonatuei eta akziodunei posta elektroniko baten bidez eman diete berria, gomendatuz kontu zibiltzea komunikazio elektroniko susmagarrien aurrean, eta gutxo gora bera betiko adierazitako kudatuek abonuen sordunketak egiten ditugun kontu zenbakia baino ez dute jasotzen, hau da, ez du galera finantziarioak sortuko, eta bueno, klubak esan duen arabera hasieratik gure baliabide guztiak jarri ditugu martxan gertakaria konpontzeko eta beharrezko neurri tekniko eta tolamenduzko guztiak hartu ditugu. Horri esker gure sistemak bermatu ditugu eta behar bezala funtzionatzen dutela bermatu dugu. Halaber, gertakariaren berri eman diegu dagokien agintariei, baita datuak babesteko bulegoari ere. Hau guztia esan da, nire ustez, ondorioa biberriekin nahiko erraz atera dezakegu, zeren eta gainera kasu askotan kontatzen dugu zenbat zibereraso dauden, eta zen motatakoak diren. Lehenik eta behin, zibererasoak gure datu pertsonalak nahi dituzte zertarako, bazuk esan dezun bezala, gure datu pertsonalak erabiltzen dituzte gure posizioa edo gure irudia ordezkatzeko. Eta hori ze lortzen du azken finean, zu beste pertsona bati mezu bat bidaltzen badiozu horrelako itxuran, hau da konfidantza pertsona bat ematen dizun itxuran, errezagoa da pertsona horiek egitea
zuk nahi desuna. Anekdota kontatuko dut, anekdota txikia, dudela uste dut pare bat aste, nire amak kontatu zidan bere telefonoan jaso zuela mezu SMS bat, ni bezala, izango banitz bezala, bai, klasikoa. Ama, nire zure semea naiz, eta nire telefonoa galdu dut, apurtu da, ez dakit, euria egin eta busti da, edo nahi desuna, eta mesedez bidali ez dakiz zer telefono honetara, edo... Berduzuna bidali honetara. Bai, horrelako zerbait, nire telefono berria hau da, eta esaidazu ez dakit zer, edo agian bakarrik esanez nire telefono berria hori dela, eta hori SMS-aren bidez. Horrelako gauzekin lortzen duzu pertsonek pentsatzea hori egia dela, eta konfidantza izatea mezuan, eta esteka bat adibidez egitea klik, eta esteka horretan edo virus bat, edo zure datuak hor sartu, eta kadena jarraitu. Claro. Orduan, horrelako mezuekin beti kontu zibili eta saiatu iturri fidagarriekin manejatzen, eta beti gauza susmagarriak horrelakoak badira, beti saiatu kontrastatzen. Hau da, hori egia den ala ez, beste iturri bat bilatu edo beste formula bat. Baita ere, ni neuk izan dut esperientzia notifikazio elektronikoekin. Hau da, zure email elbidetara, heltzen da, email bat normalean agencia tributaria edo administrazio de estatuaren administrazioa edo Eusko Jaurlaritza, esanez, notifikazio bat berri duzu, zure mezu importante bat da jaso duzu, eta irakurtzeko edo notifikazioa jeisteko klik egin hemen, esteka bat. Eta noski, esteka horretan, ez dago zu espero zenuena, baizik eta edo virus bat, edo pagina web dela faltsua. Orduan, berriro ere, kontu zibili horrelako gauzak, hau da etorkizuna, ez realitate virtuala, baizik eta zibererasoak, ja etorkizunua gaur da. Anekdota bat kontatuko duzu. Beste bat. Kasu honetan, baina ja, hau izango da, café para los muy cafeteros. ¿Vale? Behin baino gehiagotan, heldu zait, horrelako korreo bat, esanez, notifikazio bat, dagoela, konkretuki Bizkaiko Foru Aldundikoa, eta niretzat nahiko argi zen hori phishing bat zela, sinadura edo, sinaduran eta izenean jartzen zuela DEU-tik etortzen zela. Zer da DEU? DEU da Espainiako gobernuko sistema bat, deitzen dela Dirección Electrónica Habilitada Única, non normalean Espainiako gobernuko eta bere sistemak erabiltzen dituzten erakundeek sartu aldute notifikazioak herritarrei heltzeko. Bai, leku bakar batetik guztia. Bai, hori dakigunez hemen ez da horrela gertatzen. Hau da, DEU honetan, hau ja... Gure erakundeak pizkat alergia daukate horrelako sistemei. Hau izan da, ja, frikismo administratibo. Ni ja aurretik banekien DEU honetan ez daudela Bizkaiko administrazioak, ez da Bilboko udala, Euskadiko inor ez dago hemen edo ia inor. Orduan ja, pentsatu nuen, susmagarri, eta ja sartzerakoan ez zuen ziurtagiri digital bat eskatzen baizik eta erabiltzaile eta pasaitza. Zein da honen trukoa? Claro, honetan ez daukazu erabiltzaile eta pasaitza, hemen sartzeko, deun sartzeko, sartu behar zarelako ziurtagiri elektroniko batekin. Baina, zuk suposatzen baduzu, ez dut gogoratuko, hau, ematen diozu, no recuerdo la contraseña, eta elbide elektroniko sartzen duzu, eta ja, maltzurrek badakite elbide elektroniko hori egiazkoa dela. Eta hortik aurrera, ja, beste mekanismo batzuk martxan jarri aldituzte, horrelako notifikazio nahiko susmagarriak bidaltzeko. Osea, es un poco phishing comprobación. Bai, kate bat da, hau da, zu pausu agian, pausu batekin ez duzu deia gehiegi emoten, baina urrengo pasoarekin, eta ja, gertatzen den momentuan jasara konturatzen oso fidagarria iruditzen zen, baina gertatu dena da, datu horiek lortu dituztela maltzurrak. Claro, dena den, administrazio publiko guztiek
behintzat nik ezagutzen ditudan guztiek badaukate bere webgune propioa, bere egoitza elektroniko propioa, orduan zalantza badaukazu administrazio horrek bidali badizun notifikazioren bat, sar zaitez administrazio horren webgunean. Ni mezu hau jasotzerakoan hori egiten nuen inoiz estekan klik egin eta navegatzailean eta hor egoitza elektronikoan sartu eta hor ja nire kabuz konprobatzen nuen. Eta zalantzak izan da ere, administrazio guztiek ere telefonoren bat badaukate. Telefono horretara deitzen, gainera zure udaletxak badauka 010. Zure Eusko Jaurlaritzak edo Jaurlaritzak eta ostras, no esaten da Foru Aldundia edo? Ez, Foru Aldundiak ez dauka, baina autonomia erkidegoek badaukate guztiek 012. Orduan, udaletxerako 010, autonomiarako 012. Eta kasu honetan, Foru Aldundiek ez daukate 011 trafikorako da, kasualitatez, ez daukate zenbaki laburra. 013. Bueno, hori ere lantzeko izan beharko litzateke, azkenean, mail hori leku guztietan ere badagoenez, gomendagarria izango litzateke zenbaki laburra izatea, ez? Baina, guztiek badaukate zenbaki bat deitzeko eta informazioa eskatzeko. Inork ez dizu esango zer den notifikazio hori ezin delako egin telefonos movida administratiboak berriz ere direla eta, baina bai esan aldizute, begira, bai notifikazio bat daukazu eta posta elektronikoz bidali dizugu, edo, hobeto esan da, posta fizikoz bidali dizugu zure etxera, edo gure goitzan daukazu, edo dena delakoa. Horri honekin bukatzeko esango dugu baita ere, hori guztia nahiko ez bada, telefono bat badagoela, zibersekuritasun arloan, dera, 017. Hori da. Eta ja zerbitzu publikoko abisuak bukatuta, segeiagoa nahi duzu, Borja, Meta, DSL, segeiagoa daukago mendik, Europar Batasuna. Europar Batasuna, ja denbora asko gure superheroia etorri barik, etorri beharko da. Bueno, deituko diogu, ez daki, azken egunetan, batez ere Israel eta Hamas arteko gerra dela eta gure superheroia ez dago zo ondo. Osea, se ha metido en un barrizales gure superheroia. Politika hau hemen ez dugu jorratzen, hau teknologia bakarrik. Ez dugu jorratuko, baino, en fin, nire iritzia, vale, letra larriz, nire iritzia, Europar Batasunak alde bat hartu du eta niretzat ez da alde egokia. Eta espero zenuen, alde bat beti hartzen dute. Bai, alde bat hartzea... Alde bat hartzea normala dira. Zure kasuan, zu ez zaudela ados alde horrekin, hori ja, zure kontua izango da. Hori da nire kabuz. Baina dena den, bai, Europar Batasunari buruz hitz egingo dugu. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta kasu honetan Europar Batasuna aldea hartu arren abisua ere eman du Europako Batzordeak konkretuki errekibiremendu formal bana bidali dielako Meta eta TikTok enpresei ekialde hurbileko gerrari buruz desinformazioa saiesteko zein neurri hartu dituzten argitzeko. Europako komisario. Ursula von der Leyen zer da Europako komisaria, ez da? Presidentea. Bai, komisioaren presidentea. Europako komisioaren presidentearen akontua bertan bere ustea ez da neurri bat izango, bale? Ez da neurri bat izango.
En fin, txiste hau egiteko zenbat oztopo izan ditu. En fin, bai. Zerbitzu digitalen legea indarrean denetik, behin baino gehiagotan komentatu duguna, Europako Europa batasunean barkatu sarean zerbitzua eskaintzen duten plataformak eta bilatzaileak derrigortuta daude legez kanpoko edukiak ezabatu eta desinformazioaren kontrako neurriak hartzea. Hilo honetan joan den astean antzeko eskaera egin zion Bruselak Twitterreko Elon Muskeko plataformari. Konkretuki, honi buruz sakontzen, Thierry Breton izan zen barne merkatuko zerbitzuetako komisarioa modu informal batean esan ziona gure Elon lagunari begira, en fin, legezkan poko edukiak, ezin dira edatu zure plataforman. Bere partetik Elon Musk esan zuen, hemen argi eta garbi dago ze egiten dugun, ni ez daukat hain argi, baina kodea oso argi dago, kodea bai. Agian desinformazioa badago ez dago hain argi eta garbi. Claro, movida betikoa da, Musk Twitter erosi zuenetik hainbat aldaketa izan dira eta haien artean edukiak moderatzeko ekipoak morriztu dituela eta aurretiko bistako titularrak ezabatu ditu. Ja Twitterren sartzen bazarete, norbaitek esteka bat jartzen duenean, ez da agertzen esteka horren izenburuak, bakarrik irudi bat agertzen da eta alde batean jartzen du helbide horren lehenengo partea, domeinua. Bai. A ber, gauza batzuk komentatu aldira kasu honetan. Nik ikusi dudana, egia da, azkenengo bolada honetan, azkenengo urtean, batez ere, gerrak direlata, noski, Ukraina eta Rusiaren arteko gerra agian ez dugu hainbeste ikusi, baina egon da, eta kasu honetan Israel eta Palestina daukaten konfliktu armado honetan baita ere hainbeste gatazka izan dira informazioa edo desinformazioaren arloan. Eta ze egiten du, eske ya ez dakit Twitter, X, eske X oso raro. Twitter, ez dakit Twitter, esango du Twitter. Twitter egiten duera titularrera, bueno, erdiondo erdigaizki zenen, bai egia dela titularrekin kasu askotan errazagoa dela desinformatzea, zeren azkenean titular asko clickbait direla, titularak ez dutela ondo kontatzen berriaren trasfondo guztia, eta erabiltzaileari pizka bat pedagogia egin beharko diosula, esan ez, bale, hemen dago estekau, informazio hau ematen du, baina irakurri ezazu guztia, mesedez. Ez geratu bakarrik pertsona honik esaten duen ez dakit, resumen edo mesua edo bueno, nahi desuna alde hortik ondo, eta gero implantatu duten gauza edo nik ikusi dudan gauza implantatuta da komunitatearen komentarioak. Hau da, pizka bat nola erreminta bat buloak desmentitzeko edo informazio partziala pizka bat kontrastatzeko, hau da, zuk ikusten duzu adibidez, esan dezakegu berri batekin, baina baita ere iritzi batekin, pertsona batek dela importante, influencer edo pertsonai politiko, intelektual edo nahi desuna. Iritzi bat usten du tweet batean eta iritzi horren bukaeran komunitateak bere notak jartzen dizkiote. Datu hau faltsua da, eta jartzen dute iturria, oso ondo dagoen gauza bat. Hau da, nik nota hoiek ondo iruditzen zait. Gutxienez, nota hoiek existitzea, zeren azken finean, desinformazioaren arazoa da, mesua heltzen da, eta zu mesua erosten duzu, edo ez duzu erosten, baina bueno, pentsa dezakegun erosten duzula. Eta gero, mezu hori desmentitzen denean, edo mezu hori beste iturri bat esaten duenean ez dela egia, agian zu hori ez duzu ikusten. Eta geratzen zara bakarrik lehenengo mezuarekin eta egitzat jotzen duzu. Orduan, mezuaren justu puntu berdinean agertzea nota bat, non pertsona askok eman dituzte iturriak komentatzeko eta esan dute informazioa ez dela edo guztiz egia edo batere egia, eta hori mezu berdinean, hau da ez daukazu eskapatoriarik esan dezakegu, pizka bat jartzen dute pin bat hor mezuaren erdian, hau da
zinezkoa dela hori kentzea, ba bueno, intentzioa guztiz ez dago txarto. Naiz eta zu esan desun bezala moderazio taldeak murriztu direla, egia da, baina sistema bezala, ideia bezala, ez dago, nire iritziz, ez dago guztiz txarto. Hala ere, ikusten dugu gertatzen dena. Hau da, iturri guztiak ezin dira kontrastatu, eta gainera nork esaten du iturria txarra dela, edo berria ez dela ona edo txarra, hau da, berriro ere, bueltatzen gara, komunitateak ez direla bere kabuz moderatuko. Claro, hori da, kontu hauen aldi bat, a ber, egia da, adibidez, azken egunetan eskuineko pertsona batek, ez dut, ez da bere izena esango, baina badakizu, eskuineko lider horren mezuan jarri dutela post hau X Twitterren arauen kontra dagoela, baina interesgarria denez hemen jartzen dugu eta barnozke. Osea, alde batetik bai neurriak hartzen dira, baino egia da ere duela urte bat edo bi hartzen ziren neurriak gaurkoekin konparatuta, geroz eta moderazio gutxiago dago Twitterren, geroz eta horrelako diskurtsoak askoz gehiago edatzen dira plataforma honetan, eta egia da komunitatearen oharrak oso erabilgarriak direla, baina komunitatearen oharrak horiek dira, komunitatearena. Bai. Orduan, claro, zein da hemen autoritate fidagarria pertsona batek egia edo gezurra esaten duen, baietz edo zetz. Hau da, egia edo gezurra ez kontua da, Europar Batasunak, osea, arlo legal batean jarriko gara, ja ez moral batean, legal batean. Europar Batasunak esan du, gustatu edo ez, Europar Batasunak esan du, Europan horrelako plataforma bat izateko, plataforma izan behar da horretan jartzen diren mezuen arduraduna eta moderazio bat izan behar dela, eta behar bada, beharrezkoa dela, hobeto esan da, araudi bat izatea, eta araudiaren kontra joaten diren mezuak ezabatu behar direla. Hori esan du Europak argi eta garbi. Gustatzen zaigun neurri hau, lege hau, bai, ez, hori eztabaidatu dezakegu. Bai. Baina lehenengo pausua izango da lege honekin betetzea. Bai. Eta gero ja, eztabaida. Orduan, gaur egun nork egin behar da, izan behar du, hobeto esan da, honen ardura, Twitter. Ya está, punto. Bai. Hortik aurrera, horrela izan behar da, bai esango nizuke, baietz, azkenean arauak plataforma berak jartzen dituelako, eta arau horiek betetzeko edo betearazteko erramita bat izan behar dela. Mundu errealean poliziak dagoen bezala, eta poliziak egia da legeak betearazten dituela asterisko, hau da, kasu batzutan egoera hori neurtzen dute eta ikusten dute, horretan sartzea konsekontzia gehiago izango dituen edo ez, vale, te compro el argumento, ok, baino plataforma berak uste dut izan behar dela, eta uste dut Europar Batasunaren posizioa kontu honetan nahiko logika daukala. Bai, ni legea ez dauka eztabaidarik, hau da, zuk esan duzun bezala, legeak hori esaten du, eta plataforma Twitter eta beste guztiak legea bete behar dutenez, hori egin behar dute, hori nahiko argi dago. Nik eztabaida jartzen dut hori izango lirateken edo ez modu hoberena horrelako aktibitateak edo horrelako jarduera kontrolatzeko. Hau da, zer da hobeago gauza hauek gertatzen direnean? Edukia ezabatzea, eta kasu honetan aukera emotea edukia egin duen pertsonari esateko, hau da zentsura, nire kontran daude egia esaten dudalako, eta beste leku batean hori posible den lekuat, beti egongo dela leku bat hori egiteko horrelako mezuak zabaltzea, esanez, ni hemen egia esaten dut eta horregatik baneatu didate, edo mesua mantendu, baina esanez zu post
batekin, edo postit, edo txintxeta, edo nahi desun kartel batekin, hau da, seinalatu, edukia jarri eta seinalatu esanez eduki hori dela faltsua, dela maltsurra, dela ilegala, nahi desuna, baina jendeak ikustea edukiarekin batera, sententzia edo kondena, bueno, nahi desun esan señalizazio hori. Eta gero, claro, beste galdera, horrek sistema hori ontzat ematen badugu, nor izango da epailea, nor izango da esaten duena, hori gaizki dago eta jarriko dizut, hor txintxeta bat, edo postit, edo nahi desun seinalea, nor jartzen du? Zeren Twitter edo plataformak esaten badu, bueltatzen gara lehenengo pausura, hau zentsura, ez didate niri, ez dute ni gustoko edo, bueno, nahi desuna. Komunitateak agian, pentsa dezakegun, hau da teoria bat, agian komunitatea imparzial pizka bat ideia gehiago ematen du, edo gizta bat anonimotasun gehiago ematen du, zu ezin duzulako seinalatu Pepito Pérez hau egin du. Osea, azkenean komunitatea, nor da komunitatea? Ja. Twitterren dagoen jendea? Zu ezin duzuen zan demokratikoki. Eske, hau, komunitatea nire kontran da... Bueno, esan dezakezu nahi desuna, baina, bueno, pizka bat irudi gehiago, impartzialtasun irudi gehiago ematen du, zure epaile bat baino. Twitter kasunan moderatzaile, baina nahi desun idea. Hau da, baina eski kasu batzutan ez da nahikoa komunitatearen moderazio horrekin. Hau da, ni nabarit zatituko nuke kontu hau hiru mailetan. Batez ere pertsonaren errelebantzia kontuan hartuta. Hau da, pertsona ez ezagun bat jartzen badu gauza oso ilegal bat Twitterren, niretzat plataformak sartu beharko zuen eskua eta esan begira, fuera, listo. Osea, ya está. Ez zara pertsona importante bat, zu esaten duzuna, pues mira, lo que sea, baina kasu honetan ez da garrantzitsua zuk esan duzuna, baizik eta mesua. Eta mesu hori beste guztion eskubideen kontra doanez, mesu hori, fuera. Eta gero pertsonaren kontua ikusiko dugu, baina mesu hori, fuera. Beste kapa batean, goiko kapan, oso pertsona importante bat bazara, adibidez gure Santi Laguna, mesua ez dizut ezabatuko, zergatik oso garrantzitsua delako zuk hori esan duzula, mesua bada importantea, baina importantea bada zuk politikari bat zarela, edo pertsona publiko famatu bat zarela, hori esan duzuna, orduan, mesua ez duken duko, baina esango dut argi eta garbi, hori legeen kontra edo nire arauen kontra doala. Claro, erdian geratzen da niretzat komunitatearen oharren kontua. Ez arazo importantea, baina bueno, esan duzuna ere ez da oso ilegala, kuestionable izan legal eta ilegalen arloan oso zona azken batzutan gris dago gauza interpretatu eta noski legea ez da ezin da izan guzti subjetiboa, zorrotza ezinezkoa, orduan zorrotza den lege bat aplikatzeko ezinezkoa da, eta hori ikusi da historian zehar. Orduan, franja gris horretan, bai, komunitatearen oharrak niretzat nahikoak dira. Hau da, ez duzu gauza oso larri esan, baina ez denez zuzena edo txorrada bat denez edo dena delakoa, ohar bat jarriko dizut. Orduan, zu sistema misto bat aplikatuko zenuke? Ni sistema misto bat aplikatuko nuke. De hecho, gaur egungo sistema oso ondo iruditzen zait, baina niretzat goian eta behan dauden erramintak gutxi dira. Hau da, moderazio gutxi dago gorroto diskurtso horiek salatzeko baino ezabatzeko Twitterren moderazio taldeak kendu dituzterako, eta goiko partean ez da askotan behar den bezala salatzen pertsona ezagunen edo pertsona famatuen arauen kontrako mezuak. Arauen kontrakoak, ez dizute esango legeen kontrakoak. Twitterren zelaian gaude eta bere
bere arauak bete behar dira. Vale, esango dugu ere, Trump edo Bolsonaro edo Santi gure laguna gure arauen kontrako gauzak esaten duenean, hori egin duela. Baina askoz gehiago egin behar da. Nire iritziz. Hau ja, iritzi oso pertsona da. Bai, noski. Eta, en fin, uste dut ja komentatu dugun guztiarekin berri askarrak sartu behar ditugula. Esan genuen programaren hasieran berri mamitsuak zirela, eta ez dugu gezurrik esan. Bai. Eztabaida egiteko berriak baziren, eta berri gehiago dauzkagu, kasu honetan formatu txikian. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarrekin hasteko YouTube plataformari buruz hitz egingo dugu. En fin, iragarkiak jarri nahi duela. Bai, YouTube neurri gogorrak hartzen ari da iragarkien blokeatzaileen erabilaren aurka. Erabiltzaileei iragarkiak baimentzera edo YouTube Premiumera arpidetzera bultzatzea bilatzen baitu. Hasieran iragarki blokeatzaileak ez zeudela baimenduta ohartarazten hasi zen eta bideo reproduzitzailea aktibatzearekin mehatxatu zuten 3 aldiz esperimentu global baten parte gisa erabili ondoren. Duela gutxi ja, YouTubek ahaleginak areagotu zituen eta iragarkien blokeatzaileak erabiltzen dituzten erabiltzaileek osagarri horien kontrako ohartarazpena pantaila harrapaketak partekatu zituzten. YouTubeko bozeramaile batek baieztatu zuen iragarkiak blokeatzen dituzten erabiltzaileei iragarkiak baimentzeko edo YouTube Premium probatzeko eskatzen ari direla. Pentsatzen baduzue YouTube baita ere debalde dela, ez, zuen datuen eta zuen iragarkien en fin, visualizazioak nahi dituzte, zein de zalantzamen. Netflix prezioak eske ja berri askarretan jarri dugu, ja ez delako berria. Netflix prezioak igo eta planak kenduko ditu. Bai, lehenik eta behin Netflixek iragarri du prezioek gora egingo dutela hainbat herrialdetan, Espainian barne, Estatu Batuetan, Erresuma Batuan, Frantzian, aldaketak baieztatu dituzte planen prezioan. Espainian ez dute aldaketarik iragarri planen prezioetan oraindik, baina hala ere Netflixek Espainian eta beste herrialde batzuetan oinarrizko planaren aukera ezabatuko du. Hau da, plan merkeena baitzen, eta jean 8 eurokoa bai, aldi bereko reprodukzioa ahalbidetzen baitzuen, eta urrengo astetik aurrera erabiltzaile berriek iragarkiak dituen plana edo plan garestienak baino ezingo dituzte aukeratu. Esan dudan bezala YouTubeekin iragarkiak ez nahi ez zenituzten, a ber, ze pentsatzen duzu, eske? Eta azken berri askarra datuak babesteko Espainiako agentziari buruz salmenta deiak grabatzea gomendatzen duela. Bai, dei gorrotagarri hoiek ja geldiarazteko gogoratu dezagun ja debekatuta daudela. Legez, urte honetan ja konkretuki lege berria baketekin debekatu. Eskerrik asko Garzón. Garzón izan zen. Bai. Datuak babesteko Espainiako agentziak bere salaketa prozedura eguneratu du. Eta gainera, berritasun batekin iristen da. Dei horietako bat jasotzen badugu, spam dei horiek graba ditzakegu frogak jasota geratzeko. Eta ja, froga horrekin egin alduzu salaketa. Gogora dezagun, datuen babesarako Europako legediak audio elkarrizketa bat grabatzeko aukera ematen duela gu parte hartzen badugu naiz eta beste aldearen baimenik ez izan. Esan duen bezala, alde batetik eskerrik asko Garzón, eta bestetik, gizue inkesta bat jasotzen baduzue, inkesta gero komertziala bilakatzen dela, grabaketa badaukazue, erabile dezakezue. Eta hemen ez dira berri askarrek bukatuko, sorpresa Borja, komentatu nahi nuelako, konkretuki Euskadin gertatuko delako ADSL-aren itxiera prozesua martxan jarraitzen duela telefonikak, eta konkretuki aste honetan iragarri dute haien kasu komplikatu bat izan dela Donostiko San Marcial zentralaren itxiera. Kasu honetan, nahiko komplikatua izan da Donostiko alde zaharrean ematen zuelako zerbitzua eta horretan zuntza jartzeko Donostiko udaletxeak
Donostiko udalak, hobeto esan da, barkatu, Donostiko udalak nahiko arazo jarri dielako. Dena den, azkenik data bat jarri diote zentral hori, 2028ko maiatzaren 29an bitartean, bezero guztiak zuntzara pasako dituzte, edo 400 kasutan gutxi gora bera, beste teknologi batzuetara, eta horrekin, historia asko daukan zentral bat ere itxiko du telefonikak. Replikat mandai duzu? Ez dauka gehiagorik esateko. Dauka replikarik. Eta hemen arazo bat daukagu, ez daukalako prest tituloleko musika, eta hori nire arazoa izan da. Dena den, 3 bit bat, titulol. Titulol. Azkarra eta efizientea naiz ikusi duzu, Ojo. En fin, titulol, ja, hau, ez ezaguna niretzaten berri bat komentatzeko momentua, berri laburra espero dut, baina, en fin, geroz eta komplikatu daukazu atal hau, ni berri asko irakurri ditu darako azken egunetan gidoia egiteko, orduan, harridura bilatzeko... Bueno, saiatuko gara, ber. Tituloraren protagonista Google konpainia da, Googleen asmakizun bat, konkretuki. A ber. Gogoratzen duzu Inigo Cardboard, kartoizko egindako betaurrekoak. Errealitate virtualari buruz itxengo dugu titulon honetan? Ez dugu. Bueno, Cardboard ziren kartoizko betaurrekoak zure mugikorra sartzeko eta 3 dimentsiotan gauzak ikusten. Hori da. Googleen azkena, Google Japonia, zehatzak izateko, teklatu bat da. Txapel formako teklatu bat. Txapela. Formako teklatu bat. Bai, gorra bat. Vale. Tekla bakarrarekin, eta etxean bertan egin dezakezula kartoia erabiliz eta Arduinoren ezagutza batzuk erakutsiz. Eta tekla hori zer sakatzen du? Escape. Kontatuko dizu gehiago, asmakizun honek Giboard Caps izena du, gaztelaniaz grazia gutxegu, baina ingelesez, hitz joko nahiko atsegina da, ingelesen caps dela gorra, vale? Ai, no! Gorra! Ai! Maiuskula jartzeko! Bitxikeriak alde batera utzi eta egia esan asmakizuna bere intrigulia du sakelan idazteko aukera ematen baitu txanoa biratuz eta buruan kolpeak emanez. Komo? A ver, azaldu nola doan hau. Osea, hau dimo bat bezala da. A ver, nola funtzionatzen du... Azalduko du, nola funtzionatzen du txapela? Nola funtzionatzen du txapel berezia? Barruan jarritako giroskopio baten bidez egiten du, izan ere txanoa bertan estetika hutsa da. Mamia barruan dago, gailua berez biratu dezakegun M50C Plus plaka duen kasko bat, eta txanoa biratzean karakteren artean mugituko gara, nahi dugun lekura iristean, goitik bera sakatu behar dugu txanoa, gure burua etengailu bat balitz bezala, atama inpute Google Japoniatik deitzen diote. Emaidazu 5 segundo. Jarraitu. Zer egin nahi? Jarraitu. Bueno, sistema hau deitzen diote atama input Google Japonian, batez ere atama, Japoniaz buru esan nahi du. Orduan, buru inputa da, zure txapela biratzen duzu, nahi duzun karakterea bilatzeko, eta karaktera hori aurkitzen duzunean, egiten duzu plak, zure txapelarekin, eta horrekin ja lortzen duzu. Iruditan kontatuko dugu. Zu, hau, horrelako zerbait, hau dela... Ez daukazu txapela bat demostrazioa egiteko? Ez, txapela ez daukat, baina hau dimo bat da. Vale? Orduan, dimo, biratzen duzunean, ikusten da, ondo, letra bat aukeratzen duzu. Sí. Orduan, berdin egin behar duzu, baina txapela batekin, eta bero egiten duzu, plonko! Hori da. Ez ditu zietzi. Osa, zer da, hor? Etorkizuna, errealitate virtuala ja hil da. Esaiozu... Eta guzti hau kartoiarekin egin da. Kartoiarekin da, eta Arduino batekin. A ver... Lortu dut nire helburua Inigo. Bai. Zuke zenekien berri bat aurkitu dut eta gainera barregarria. 10-tik 10 txalo dero bat. Benetan oso ondo bilatuta gaurko titulol.
Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Esan behar dizuet, entzule maiteak, ez dakit zuentzat, baina niretzat gaur 10 programa geratu zaigu, eztabaida izan dugu, gidoian zeuden ia berri guztia kontatu ditugu, geratu zaigu metaren movida bat kontatza, baina ez da garrantzitsua egia esan da, bai, kobratu nahi dute Europako erabiltzailei, potz. Eta titulor nahiko barregarria geratu da, eta ikusi duzu ere hemen estudioan denetarik daukagula. Hau guztia ez da nire meritoa izan, baizik eta batez ere, zate handian Borja Arbosaren, eskerrik asko Borja. Eskerrik asko Inigo, nire soldata igoko duzu. Bai, bikoiztuko dizut, 0tik 0ra. Beti esaten dut. Betikoa. En fin, eskerrak ere Mikel Garmonari ekoizpen taldeetan, lanetan egon dela eta irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldei ere programa honen emisioa posible egiteagatik. Urrengoa, bi aste barru, beti bezala, eta bitartean badakizue sare sozialetan gaudela. Ez dakit konkretuki non, Mastodonen saiatzen gara gutxi gora bera, Twitterren, en fin, txiringitoa hor jarraitzen duen bitartean, eta batez ere gure webgunean, sareanzehar.eusen, hor gaude gure programa guztiekin. Eskerrik asko saioa entzuteagatik, eta bi aste barru gehiago. Agur!